Hilero aige antolatzen eventu bat, iritu zitzaigun hile hontakoa interesanti izango zala lantzia, bai, maker mundu guzti hau, askotan ez dakigula oso ondo zer da horren atzetik, eta gero baitere horrekin lotuta, baitere nahi genuen lotu STEM kompetentziak, hori, gaur egunean ze arazo edo erronko izan ditzakegun ikasketo honen inguruan. Gainetik esplikatuta maker espazio bat izango litzake leku bat irikia, non eozein perfil mota ongi etorriak dian, eta bai daudela, gaur egunean oso modan dauden, impresora 3D'ak edo kortadora laserrak, baina baita ere dakeotia, inkluso josteko makinak edola. Eta horren inguruan hori, antolatu dugu ekitaldia. Aste bakar baten antolau dugu, eta sortu duen mugimendua oso azkarra izan da, imeiak bialtzen, deitzen, da, iazan ez genuen espero hainbeste jendea etortzea, baina azken munduan jende pila bat anima da, bai irakasle, oinatiko irakasle, teknologiako irakasleak, enpresa inguruko jendea gertura dabe bai oinati ingurukoa, eta beste bai Bartikan bai, Bergaratika, da iazan oso pozik gare. Biluanean mai borobiletan pixka dialoga sortzeko, hasieran pizka zaila izan da dialoga sortzea, elkar artean ez ginen ezagutzen denak, eta perfil ezberdina dira, eta ez da ere hain itxuta igual mai borobil batek jartzea eta dialoga sortzea, orduan hasieran kostatzen zaigu, baina gero hartu dugu karreria eta gauza superpilak suertatu dira. Orduan guk espero dugu sesillo edo dinamika edo eventu hau eta geho, kontaktu hori aprobetxatzea, espazio hau sortu duguna aprobetxatzea, eta arlo teknologiko hau edo rekurso hau aprobetxatzea idea edo proiektu berri jantzeko.